6.000 inguru dira Gasteizen bizi diren magrebtarrak. Lanbideren datuen arabera, ekainean 1.500 jaso zuten oinarrizko errenta, laurden batek alegia. 600.000 eurorainoko laguntzez ari gara. Kontutan izan behar da, hilabete horretan, iaia 8.000 laguni eman zitzaiela diru laguntza hori Gasteizen, eta iaia erdiak estatukoak zirela. Halere, alkateak bezala, gaur PPko ahotsek bat egin dute salaketarekin. 10 magrebtarretik 6 udalaren laguntzak jasotzen dituztela esan du Javier de Andrés Aldun nagusiak. El respaldo a Javier Maroto no es un respaldo del PP de Álava. Eta araudia aldatzeko eskatu dio Iñaki Oiartzabalek Jaurlaritzari. Bien bitartean, SOS arrazakeriak gaur bertan ezarriko du Maroto alkatearen aurkako salaketa kalumniak direla eta. Izan ere, Gasteizen bizi diren magrebtarretako batzuk azpimarratzen dute. Los decimos que nosotros hemos venido aquí a trabajar. Ez dela egia jendea diru laguntzetatik bizitzeko asmoz etortzen dela Gasteizera. Lan egin eta bizimodu hobea egitera etortzen direla. Mohamed esaterako duela 14 urte iritsi zen eta 10 egin ditu kotizatzen. Alkatearen esanak hauteskundei begira egindakoak direla uste du talde honek, eta tamalgarriak deritze, elkar bizitza ondatzera datozelako.